Azken aste hauetan, impotentzia eta morruz, bizi dugu Gazaren aurka, Israelgo estatua burutzen ari den sarraskia, etengabeko genozidio baten azken kapitulo doltzua. Jadanik, 1.700 hildako eta 8.000 zauritu utzi ditu erasonek, eta ia 200.000 lagunek euren etxeak utzi behar izan dituzte. Bikaina izan delantzuna Euskal Herrian, baina palestinarrei babesa adierazteko modurik onena, argi izan boikota dela. Palestinarekiko okupazioa amaiera emanez, errefusiatu palestinarren itzulea bermatuz eta palestinarren askatasuna oso aldarrikatuz. Baina baditugu Euskal Herrian estatu zionistarekin kolaboratzeko prest dauden enpresa eta instituzioak. Horren adibide da, Eusko Jaurlaritza Nekazaritza Elikagaien Federazioak eta Euskadi Israel Kultura Elkarteak Israel egingo duten bidaia abuztuan. Ezin diogu utzi EAJari Euskal Herritarron izenean Palestina aurkako sarraskiaren parte izatea. Beraz, jar gaitezen lanean, eta pasa elkartasunetik konpromesora. Jar dezagun praktikan internazionalismoa, jar dezagun praktikan boikota. Altza besoa Gasteiz, entzun gaitzatela Gaza eta Palestinatik.